errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena, zelantzari gabe, Sherlock Holmes. Fantasia izango ditzateke. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Izena nolakoa den esateko, adjektiboak erabiltzen ditugu. Aditzaren ekintza, noiz, non edo nola gertatzen den esateko ordea, adverbioak. Adverbioek nagusiki hiru ezaugarri dituzte. Adverbioek aditza lagundu eta osatu egiten dute. Adverbioak aldagaitzak dira, hau da, ezin dute determinatzailerik hartu. Adverbioek ez dute aditzarekiko komunztadurarik gordetzen. Adverbioen artean, batzuek atzizkiak behar dituzte aditzari lotzeko. Adiz lagunak dira. Adiz lagun batzuk deklinabideko kasu markez baliatzen dira. Antzerkira noa, momo ikustera. Kaletik nator, ez dut inor ikusi. Beste adiz lagun batzuk posposizio ez baliatzen dira. Azken aldian ikasteko gogorik gabe nabil. Nerearen ustez, dena da oso erraza. Zuri buruz egon gara hitz egiten, Nerea. Niri buruz? Zer dela ta? Mai gaineko oharra dela eta. Ta zer dio ba ohar horrek? Bihar etxetik kanpo bazkalduko duzula. Eta? Zer ez, zeuk ikusi. Gainerako adverbioek ez dute kasu marken beharrik aditzari lotzeko. Horrek ez du esan nahi atzizkirik hartzen ez dutenik ez. Gaur, bihar, orain, ezer eta berandu adverbioak dira. Ez dute atzizkirik behar euren funtzioa betetzeko. Autonomoak dira. Mikel, gaurtik aurrera hobeto portatuko naiz. Bihartik aurrera, etxeko lanak egingo ditut. Bai, ongi entzun aldut. Orain arte ez duzu ezertxore egin eta. Dena dela, inoiz ez da beranduegi bide zuzen era itzultzeko. Hori bai, atzizki hartzen dutenean, beste erabateko adiz lagun bihurtzen dira. Gaur gehi tik, berdin gaurtik adiz laguna. Bihar gehi tik, berdin bihartik adiz laguna. Adverbioak era askotara sailka daitezke. Niri galdetzailea kontuan hartzen duen sailkapena gustatzen zait. Sailkapen horren arabera lau adverbio multzo bereiziko ditugu. Noiz galderari erantzuten diotenak, non galderari erantzuten diotenak, nola galderari erantzuten diotenak eta galdetzaileetatik sortzen direnak. Noiz galderari erantzuten dioten adverbioek denbora adierazten dute. Denbora adverbioa direla esan dezakegu. Ze, Mikel? Noiz egingo duzu harrikoa? Harrikoa nik? Atzo egin nuen eta etzi arte ez dut egin behar. Zurea bai mutur gogorra. Eren egun egintzen nuen ez atzo. Gaur zure txanda da. Aipa, egia. Baina nik ezin dut egin. Lehenbizi ikasi egin behar dut, gero Maiderri deitu, eta ondoren... Atzo, etzi, herenegun, gaur, lehenbizi, gero eta ondoren adverbioak dira. Denbora adierazten dute eta noiz galderari erantzuten diote. Non galderari erantzuten dioten adverbioek, lekua adierazten dute. Leku adverbioak dira. Non dago Nerea? Nerea hemen dago. Kaixo, Mikel, non dago Nerea? Nerea? Nerea hor dago. Kaixo, Mikel, non dago Nerea? Nerea han dago. Bankuan, ikusten duzu? Ikusten dut, bai, bai. Ara noa, gero arte, Mikel. Hemen, hor eta han leku adverbioak dira. Non galderari erantzuten diote.
Bostak. Hemen egon beharko luke. Non sartu ote da, Mikel? Nerearen etxea ez dago bain urruti. Handiko ona 200 metro baino ez daude. Bere liburuak hementxe bertan utzi ditu. Gainera hemendik bertatik joatekoa gara. Arraioa, Mikel, bostak dira, nonde Montre egon zara orain arte? Hemen, urruti, handik ona, hemendik bertatik, bertara, adverbioak dira. Nola galdera irantzuten dioten adverbioek modua adierazten dute. Modua adverbioak dira. Eurak dira ugarienak. Batzuk bakunak dira, eta beste batzuk eratorriak. Hau da, beste hitz bati atzizkia erantziz sortuak. Ondo eta ongi, biak onartuak daude. Txarto, bizkaiera dela dio hiztegiak. Gaizki erabili behar da. Txarki ez da agertzen eta. Ea, utzi niri hiztegia. Ara begira. Ederki eta ederto, biak onartzen ditu. Apurka-apurka bada ere ikasiko dugu. Bai, pausoka joan behar da. Alferri da presaka ibiltzea. Geldirik egonda ez da ezer egiten baina, saltoka gutxiago. Zaude isilik, Mikel. Azte jarioa zurea. Ondo, ongi, txarto, ederto, ederki, apurka-apurka, pausoka, alferrik, presaka, geldirik, saltoka, isilik, adverbioak dira, modua adierazten dute eta nola galderari erantzuten diote. Hainbat adverbio galdetzaileetatik sortzen dira. Nor geibait, norbait, non geibait, nonbait, i geinola, inola, edo geinola, edonola. Aizu, Iane, zer edo zer egin behar dugu? Norbaiti esan behar diogu? Ez diogu inori esan behar. Gure artean konpondu behar dugu. Baina, Iane, zu izan altzara inoiz Parisen? Ez naiz inoiz izan Parisen. Noiz edo noiz joango naiz, baina... Demora galtzen ari gara. Noiz nahi etorra diteken erea, eta biotako norbaitek berarekin hitz egin beharko du. Zer edo zer, norbaiti, inoiz, inola, inork, norbaitek, nor edo nor, adverbioak dira. Galdetzaileetatik sortutako adverbioak.